Oporretan handitu egiten dira enpresetako sistema korporatiboetara egiten diren urruneko sarbideak eta horrek segurtasun arrakala ekar dezake. Zibergaizkileek sistema informatikoetan sartzeko aprobetxatzen dutelako. Enpresa sare informatikoei erasoak etengabeak dira. Horregatik, ziur lanean ari da erakunde horiek guztiek zibersegurtasunezko neurriak arditzaten kontzientziatzeko. Ziur industria eremuan zibersegurtasuna zaintzeko sortutako Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekimena da, eta udako oporretara begira 8 gomendio edo aholku eman ditu. Bereziki, udan, sistema informatikoetara urrututik sartzeko aukera handiagoa egoten delako. Adituen esanetan, garrantzitsua da gomendio hauek jarraitzea. Oso importanti dira. Batez gaur egun interneten da geroz da atake gehiago daude. Batez toki publikoetan gaudenien, bertako wifi konexio libriek eta olakuek daudenean, pixkat kontuz ibiltzie, ez fidatzie, sobre todo bintzat. Gero webgunetan, erosketak eta iteakuen, webgune konfiantzaskotan itie. Ikusten da pagina pixkat arraru egiela edo kopiak izaleikela edo, bentsat kontuz ibiltzia. Eta gero baita ere jasotze dien mailetan eta ikuste asko izate dielako lako gantxo edo trampak, ez? Orduen, nundi datozen, zein ebiali dun, estekak, sobre todo, ez klikatzia, ez baldin bada, ez hautze duzun zea batena, ez? Piskat, kontuz ibiltzia olako tekstuak eta irakurri baita ere, egote dielako geizki itzulita, eta gero baita ere, enpresetako mail korporatibo hori, normean telefono pertsonalien, kontuz ibiltzia baita ere, hori zabaltzeakoen. Neurri horiekin batera kontuz esaterako oporretako planak sare sozialetan etengabe eta une oro partekatzearekin. Askotan, ohitura horrek informazio gehiegi ematen du eta erasotzaileek euren helburuak errazago lortzeko baliatu dezakete informazio hori. Norbanako bakoitzaren ardura da halakoak zaintzea, baina enpresek eurek ere etxeko lanak egin behar dituzte. Esaterako, sistemak eguneratuta izan behar dituzte. Erasotzaileek badakitelako enpresetako teknologia sailek langile gutxiago izaten dituztela abuztuan. Edo baita ere, langilei formakuntza eskainiz. Alegia, pertsona guztiek, langile guztiek jakin dezaten oporrei nola egin aurre eta nola gozatu norberaren edo enpresaren zibersegurtasuna arriskuan jarri gabe. Gure egunerokoa baina hauek guztiak hartzen alditugu kontutan, besteak beste poltsikoko telefonoa erabiltzen dugunean. Olako neurriak hartzen dituzu? Nik bai, nik wifi publikoak eta normalen ez ditut erabiltzen, por si acaso, baina nik zeinketan dut, aldan einien bai. Saiatzen naiz ez erabiltzen, ez bada toki publiko eta ezagun baten, adibidez aireportu baten edo olako tokitan saiatuko nitzeke albada ez erabiltzen, baina erabili behar bada ez zait kostatzen. Baina gero beste toki batzutan dauzkezunen denda baten edo tabernan baten edo nahiago dut ez erabili bazpare. Denda aipatu dozula, geroago eta erosketa gehiago itzen ditugu online, ez dakitalakotan kontuan hartzen dozun, webgunea bera ezagutzen dozun, ala eskaintza on bat topatzen dozunen momentuan, ez dozun birritan pentsatzen da bertan sartzen zaren erosketa egitera. Ez, saiatzen naiz alba da web ezaunena izaten edo ikustea bernundik datozen web horrek ze oinarri dauzken, tokatu izan zaite, baten erosketan batin, txoion baten eta gero ez dator. Txoio hori etzan horren besteko txoioa. Azkenen zuloa. Erosketia egin eta sandalia batzuk erosten eta sandaliarik ez ziren heldu inoz eta dirua farin zan, klaro. Behin pasau jat eta geroztik zaintzen do pilo bat hori, bai. Hombre, es verdad que hoy en día utilizamos mucho internet. Yo no soy porque soy muy torpe para eso, no me gusta. Soy más de la tienda, era más de eso. Pero sí que tengo casos, amigas, que es un poco preocupante, pero bueno. Bereziki oporretan danei gustatzen jaku, nondik nora gabitzen erakustea. Eta diotenez hori ere bada, erasoak egiten ibiltzen diren horiendako informazioa eskura ematea. Nik ez, nire sare sozialak pixka die, nik igual egon naiz guain dela astebete toki baten, da astebete berandugo igotzen dut argazkin bat, orduan inok ez daki inungo momentu nun nagon guaintxe bertan. Eta nik uste, ziber
erasok baino gehiago, igual zure etxen zauden eta badakin norbaiteko oporretan zarela, eta igual etxea sartzea daukete, eta holako kontuntzat baita ebitatu inbar da, ez informazio hain merke ematea galtein nahi du nahi. Azkenien zure lokalizazioa publiketan basabiz egunero o momenturo azkenien errezabiz eleke, baina nik sare sozialak bastante kontroletan ditu, de jentia zauketan dutena bakarrik eta justo, orduen ez dut eukitzen olako arazoiko dudaik, baina bai, ez eleke arazo bat. Al final estás enseñando todo lo que estás haciendo. Le estás dando un paso a ellos para poder hacer o robar, hacer lo que quieran ellos, ¿no? Entonces tienes que tener tú un poco de más cuidado, digamos así, en ese sentido, digo yo. Bukatzeko, telefonua galduko bazauke, jakingo zeuke, bertan dauketzuen informazioa zelan borrau, ero bertara zelan iritsi, ze bada beste modu bat, ez? Telefonua galdu eta zenbat informazio daukagun horrek geuria. Claro, ez gare konstiente, zenbat informazio daukagun, baina oin korreo elektronikoak eta que si la nube, que si Google argazkisak eta holan erabilitza, nik uste dut lortzeko aukeria bai egongo zala, eta aukerak badazela.